bigarren urtea da honako hau jaiei hasiera ematen diogula. Horrela, eskertu nahi dugu aldi berean, eragileek egiten duten lana, eta gure herri nahiko berezi izan da, eta lau barrutiak osatzen dugunez, lau barrutietako eragileek parte hartu dute, eta egia esan eskertzeko da beraien ekarpena. Eta aldi berean, aprobetxatu nahi dugu, aldarrikatzeko jaiabek guztion jaiak direla, ez degula inor baztertu behar, eta ez degula onartuko inolako eraso ez matxista, ez xenofobikorik, goza dezagun denok jai hauetaz, ala iteasunez, pozez eta errespetuz. Honetan ekaltzen gara nik uste lau barreutiko jende guzia, ez da geritzen utxa barreuti bakoitzean. Eta pixkota gobi egun hau, zen azkenin jende hauniz eta gauza hauniz prestatzen ditugu, baina nik uste agitzongi eta polita, atei da. Guztietako jendia egon dira batelera, Donibanetik, San Pedroko arrantzaliak ere, datzariak, guantxotik dultzainirok eta, berez, antxokoa bakarra nien naiz, bestia buñueldarra da eta altsazuarra, baina antxon bizi diana, eta gero, denetarik egon da. Eta Pasaiako erraldoi guztiak elkarrekin ikustea eta herri guztia batera ikustea polita izan da, egia esan. Detaile bat oso ausarta dena euskeraz egin izana eta erasoen aurkako aipamen berezi eta iraunkor hori asko gustatu zait bai.